Bala hotxak nagusin txortan, emakume bat momentu hortan. Herrerako aldapan, bi aurresku banatan, Frantziara iesi eskortan. Odol gorritu zen urumea, mututu zuten emakumea. Arriskua zapaldu, ideia bat zabaldu, eta gaur arte isiunea. Naiz eta gerra galdu, ta fasistak ugaldu, hau da gure pausu ezkerralderantza, bakeiago horrela dantza. Eskubian boteretara Bertan bukatzen ezakelako hau. Orain ezkerresoa jaso zazu ora, Besape garbien zuren ondora. Eskubia hobeda mantentzea behian, gehiagik altxazuten 36an. norengana gerturatuta Nondik alden du, be alderdi aukeratuta ze mugimendu. Kuba, Iran, Nicaragua edo Palestina, zure dantzaren erritmoa sumatzen du. gerturatuta Nondik alden du, be alderdi aukeratuta ze mugimendu. Kuba, Iran, Nicaragua edo Palestina,